Gernikazarra historia taldeak antolatuta datorren igandean abendua gamabi Gernika Lumoko mugetatik ibilaldia burutuko da. Gernika eta Lumoren batasunaren urte urrena da horrela beste urte batez. Itzordua bederatzirak laur den gutxitan jarri dute, Gernika Lumoko foruen plazan udaletxeko enparantzan bilkura ingo dute, bederatziretan irtera ingo da udaletxeko kanpaiekin batera eta mabiterdiak bueltan ba espero dute bukatzea. Besteak beste, udaletxeko enparantza, 8 denero, de lumoko udaletxe sarra, kamino real, landa berde, elorreta landa, errigoitxi, bilikario, arana, lurgorri, Zaiobieta eta lumoko San Pedro zeharkatuko dituzte.